hasiko gandiko duzuen. Ohiko osoko bilkura ospatzen dugu, 2023ko irailaren 28 arratsaldeko 7:00 hurrengo gai zerrendarekin. Lehenengo puntuan, 2023ko ekainaren 17ko, ekainaren 22ko eta uztailaren 12ko bilkuretako aktak onartzea da badagokio. Hor, ekainaren 17ko aktan ale seguren agertzen da ekide moduan eta soberan dago. Ez dakit besterik ikusi duzuen edo... Bale, boskatzera ingo dugu orduan, aldaketa hori atxikituz, akten aldeko boskak. Bigarren puntuan, 2023ko maiatza, ekaina, uztaila eta abuztuko alkatetza dekretuen berri ematea. Hor dekretuen harire. Bai, bederatzigarren dekretue, maiatzeko bederatzigarren dekretue, ustot txartu izin dut dagoela. 6 moduen agertzen da, osea... Horkitzen baduzu, 6a, behin dekretuan ja, testuan. Ustot dekretua bera ondo dagoela, baina izena zenbakia daukala 6 zenbakia. Gero 10 dator, urrengo 10 da. Bai. Gero, 37garrena da APOaren redakzio lanen hasierako horren ingurun esatik, gutxienez 2011tik eskatzen gatozen gauza badala eta posten garela, ja behin heldu izena egune eta hoxe. 38garrena, maiatzeko 38garrena bebai da Aldundiaz indako argindarraren kontratazioa, Aldundiaren bitartez indako argindarraren kontratazioa. Hor, guztoko hakun jakitea, zer dela eta erabakitzen den hori, zeintzuk dien datuek zertan oinarritzen garen erabaki hori hartzeko, badau ikertu da, badau datuen konparaketa bat. Txosten tekniku egongo da, irigintzan, arlo horretako mantendua eramaten duen arduradunagatik, eta horren arabera erabakitzen da bideratzea zentraletik aurrekoetan egin izan dugun moduan. Aurrekoetan bezkatu genduen, ez dugu jaso, guztokoakon jasoti alderaketa zein izango zen, edo zein ez, hori eskertuko gendu. Eta 58garrena ez dago. Dekretuetan, izendapenetan bai, gero zerrendan agertzen da, gero ez dago 58garren dekretua. Ez bada bidaliko zaizu edanoi, egiten duguna da, ez bada bidali danoi dekretu hori, bale? Zeuek irakurtzeko aukera izateko. Hau gendu alda garen? Ez que entzuten da. Hori. Da horre bisek. Ikusten eban hori. Ez que hau entzuten dana... Ez dauz konektate. Eskerik asko. Gero, maiatzeko eta ekaineko dekretuek behitute deigarri ziako, eta uste badauela araudizia, diru laguntzen araudizia. Dauzain bat elkarte eta... Nahi, parkatu. Esaten eban, maiatzeko eta ekaineko dekretuek behitute, itxeiako deigarri ze, barriro diru laguntza asko, elkarte desberdinei agertzen diela dekretu bidezin, eta badago araudi bat, ez? Horiek izango direzi horrenik nominatiboan doazenak, ez dakizu zehatz-mehatzen txuke diren. Eta kirol elkartiei eta... Kirol elkartiei, bai, batzuk nominatiboak dire, hori aurrekontuetako zera transferentzien txostenean dago jasota, eta nominatiboki agertuko dira elkarteak, ziurrenik aipatzea. Zer, igual, garein izenlik ez, igual, behin diru laguntzak erabakita gero dekretuz ordenketak egiten direla? Ordenketa zati desberdinak ero?
Ez dakit justu hemen egon laikezen edo ez, egiten dana da, lehiakortasun deialdi bat atera egiten da, herriko elkarteentzako edo pertsona fisikoentzako herrian egiten dizen ekintzengatik. Orduan, epe bat dago, aurkezten da, eta gero, aztertzen dira zeintzuk dizen egindako eskariak, egiten dira dagozkion txostenak, eta horren arabera puntuazio bat ematen zaie, eta orduan ematen jakoz, behinekoz diru laguntza bat. Hori ez dakit hemen justo maiatzean eginda dagoen, edo ez normalian dira arlo bakoitzeko dekretu bat, eta agertzen dira zerrendatuta. Behinekoz ematen jake diru bat, eta bertan dekretuan jartzen du 180 txartu ez banabil, ordaintzen zaiola. Orduan, dekretua hori hola bada, da lehiakortasuneko deialdi bat. Eta gero da beste diru laguntza batzuk, plangintzan onartuta da zenak, zuzenak ematen dizenak, eta hor da dekretu espreski bat, elkarte batentzako, aurkeztu dulako memoria bat, eta interes berezi bat dakalako udalorentzako, diru laguntza zuzena bat ematen jako, eta orduan espreski berari bakarrik ematen jako, diru laguntza behin-behineko zuzena, 180 normalian bebai ordaintzen jako, eta gero zuriketa egiten dunean 120 ematen zaio. Orduan, halako bi dekretu modeluak ereduak egon laikez. Bale? Ikusite zein dan diru laguntza jasotzen duena, jakin nik... Bizetako. Bai, barkatu. Da gero, gero garainen txostenin agertzen da, eta euel enbizar lusaketa, kontratu lusapen horren, gero komentako dugu garainen txostena datorrenean. Bestik ez. Vale. A ver. Txai momentutxo bat, Vale, hirugarren puntuan, batzorde informatzaile iraunkorrak eratzea eta kideak izendatzearen 2023ko uztailaren 12ko akordioaren aldaketa, hori da komentatu genduna, ez da? Hor titularren ordezkariak izendatu genduzan, alderdi bakotzetek bi, baina, bai oso gazitz egiten, aukera baldin egoan, albidetzea hori, ez da, eta garainea zein eban berba, eta egia da, juridikoki, erarik egokiena batzordean aipatu gendun moduan, zala batzordetik pasatzea, batzordean diktaminatzea eta bilkurara ekartzea. Orduan, erabaki proposamenean irakurriko dut, nola geldituko litzakeen, hori da, batzordetako kideen ordezkoen erabakia aldatzea, ordezkatzen duen udal taldeko edozein kideri aukera emanaz. Hori litzateke. Orduan, danontzako onuragarria izan daitekeelakoan, bozkatu ingo dugu. Proposamenaren aldeko bozkak. Laugarren puntuan, udaleko ordezkarien izendapena ordezkatuta egon behar den kidean hitzeko organoetan, hori komentatu gendun ez da, zelan komunitatetik, eskatzen diguten, gobernu batzorderako kidea izendatzea udalbatza guztietan, eta guri ere dagokigula, komunitateko estatututan horrela agertzen dalako. Proposamena litzateke, neu izendatzea batzorde horretarako. Ez dakit. Zera ipatzerik edo duko zuen. Bale, moskatzera ingo dugu. Proposamenaren aldeko boskak. Abstentzioak. 5, gehiengo osoz onartu egiten da. Gero, 5. puntuan, 0/2023 aurrekontu aldaketaren kontu ematea.
batzordean pixka komentatu gendun, ez dakite merezi daben barri dobe aipatzea, nahi dozuen gainontzeko pixkat horren berri izateko. Vale. A ber, batzordean komentatu gendun hori behar izan desberdinak azebetetzeko, gerakinetik ataratzen direla 220.798,49 euro, 15.900 euro inguru doaz kanposantuko kitapenerako, gero 28.000 euro bide publikoetako mantenu lanak bideratzeko, gero lursailak erosteko, komentatu gendun okako kainguruko propietarioen pare bat partzela erosteko eta baso berritzeko, bertako zuaizekaz, 25.000 euro, gero 50.000 euro azpigitura eta urbanizazioetarako, eta hor sartuko litzateke Leharreta markina aldeko Leharreta markina 10-12 portaletako espaloi eraberritzea, gero ur instalazioetarako da manantialen txukunketarako 15.000 euro, argiteri publikorako 12.000 euro, hau da Murgoiti auzoan pare bat farola ipinteko justo San Juanera heldu aurretik, auzotarrek aspaldi eskatuta eduki izan farolak. Gero, altzariak nagusien zentrorako, eta hor 30.000 euro aurreikusi izan dira. Berriz bururako, aipatu gendun, ez da, urtxorroen proiektua alde batetik zijoala eta bestetik, ur parke horrek uraren erabilerari lotuta, nolabait eraginkortasunez eta efizientziaz ura erabiltzeko plantamentua zan arlo teknikotik berriz buruko futbol zelaiko aspersoren sistemarako dagoen putsua hori hornitzea ur parketik ataratzen den urarekin. Eta horretarako 52.000 euro planteatzen ziren, eta gero komunitatetik aurrekontuak aurretik onartu gendu zan, komunitateko behin betiko aurrekontuekaz bat etorteko, faltatzen ziren 2.828 euroiek txertatze. Horretara esan dudana, 220.798 euro. Ez dakitu, zerteko zuen. Gero, 6. 0-5-2023, aurrekontu aldaketaren kontu ematea. Eta hemen, azaldu gendun pixkate hobekuntza aldundiak baso kudeaketaren eskumena duenez, udal funtz bat deuko, hobekuntza funtza deitzen dana, eta hobekuntza funtz horretan berriz udalak 57.000 euro ditu, eta horietatik 21.000 euro derrigorrean baliatu behar ziren aurtengorako Gorbi basoa da San Cristobal Txikiko pagadia, eta pagadi hori erosi izan 4 urtetara interes gabe, eta aurten 4. ordainketa eta azkena bideratuko litzateke, planteatzen diren 21.000 euroiekaz. Eta gero beste 25.761 euroiek gelditzen dire pixkat inguruan, baso inguruan dagozan mantenu lanetarako. Zazpigarrena, 06-2023, upgrade aurrekontu aldaketaren kontu ematea. Eta hor, komentatzen gendun, berdintasun alorrean, 57.000 euroko aurrekontua geneukala, aurrekontu partida, eta hor arlotik behar izan desberdinak aurreikusi izan dire, diru laguntza bat eskatu izan da, lan horiek eta bideratzeko, eta planteatzen da diru laguntza hori, jasotzen den diru laguntza hori, txertatzea zuzenean, esan bezala 57.000 euroko partida horretara. Orduan, kasu honetan, izango litzateke kredito txertaketa. 8.
ordainketen bataz besteko epealdia, hori be komentatu genuen, kokatzen garela 13,11 egunetan, eta legeak agintzen dueren arabera, ondo gongo ginatekela ordainketen epealdiekin. Gero 9. 2022ko ekitaldiko barne kontroleko urteko txostenaren berri ematea. Hemen nahi baduzu ez dakit labur bildu eta barriro aipatuko ditute batzordean aipatutakoak, edo... Bai. Aipatzen da pixkat ganetik nola aldatu gendun zera, udaleko kontratazio gida, eta 6.000 eurotik nola jaisten garen 3.000 eurotara kontratu txikiak zuzenean bideratzeko, arlo teknikotik batez ere, eta gero jasartzen gara pixkat mamian. Hor planteatzen da, batez ere hirigintzako kontratuetan, hainbat urtetan kontu hartzailetatik planteatu izan dela legeak ezartzen du 205. Artikuluan baldintza muga moduan obraren esleipenetik gehien jota 10% bat gehiago gastatu aldogule, baina beti ere neurketei lotuta. Hau da, adibide bat ipintearren, hainbat metro hodi dagozala aurreikusita obra baten, 110 adibidez, eta zabaltzen dugu espaloia eta ikusten dugu beste 50 metro hodi puskatuta dagozala. Orduan medizioengatik, horrelako kontzeptuengatik gehien jota, 10% bat gehiago ordain daiteke, edo urten daiteke obra oroar. Eta planteatzen dena da, bestelako modifikazioak edo aldaketak bideratu ahal izateko txertatze aukera hori. Eta hori batzordean azaldu gendu, zer nolako aldaketak izan daitezken. Ez da, igual, obran ez dakigu zehatz-mehat sartu nahi duguzan banko batzuk eremu zehatz batzutan, baina, modifikazio atal baten sartu aldugu, badazpada, bankuak jarri behar baditugu, honen beste diru edo aukera, ez da? Eta hor gehitu egiten da portzentai hori. 25%-era usteot dala, ez da? Gehikuntza... Orduan, hori ahalbidetzea oinarrietan, pleguetan. Gero, aipatzen da lizitazioetan, adibidez kasu honetan, kartoi eta tamaina handiko produktua biltzeko zerbitzu esleipenetan, plegutan honetan esan da, jasota dagoela gizarte ekonomiako enpresa izatea baloratzen dela, ez da, eta gero, bestelako kontratu batzuetan edo esleipenetan ez da, plegutan ez da horrelakorik lantzen, orduan, planteatzen da, oroar, zabaldu beharko liratekeela horrelako kontzeptua gainontzeko kontratuetan ere. Gero planteatzen da, komun publikoaren instalazioan atara dugu zan oinarrietan, aurreikusten zala obra gehi mantenua eta egokiagoa dela bakotza bere partetik ataratzea, desberdinduta izatea. Atara da obra eta 5 urtetako mantenua, baina dana pak berean. Orduan, planteatzen da egokiagoa litzatekela desberdinduta izatea. Gauza bada 6. kapitulua, inbertsioetakoa, obra, eta beste kontua da mantenua 2. kapituluan txertatu beharrekoa. Gero,
zerrendatzen dire gaur egun jada era irekian ateratzen diren kontratuak, hor dituzue posta zerbitzua, aldi bereko itzulpen zerbitzua, etxezitzeko laguntza zerbitzua, ikus-entzunezkoen edota komunikazio zerbitzua, berokuntza eta aire girotua mantentzeko zerbitzua, ur kontsumo aztertzeko zerbitzua, igogailuak mantentzeko zerbitzua, eta gelditzen direnak izango liratekela mantentze informatikoko zerbitzua, telefonia finko mugikorreko eta datutako zerbitzua, proiektuak idazteko eta obrak zuzentzeko zerbitzua, eta gero hori aurrerago aipatzen da, planteatzen da ezin daitezkela obra proiektuak eta obra zuzendaritzak desberdinduta ataratzea, baizik eta bateratuta, frakzionamentu bat dalako, eta hori nolabait zuzendu egin behar da. Eta gero bukatzeko hori obretako eta mantentze lanetako hainbat materialez hornitzea. Gaur egun, enpresa desberdinekin bideratzen dire mantentze lanetarako hornitze horiek, eta hausnarketa egin beharko dabe teknikuek zelan bateratu eta zelan prestatu oinarri batzuk mantendu lanetarako hornitze horiek bideratzeko. Eta lehenengo biak batez ere dire historikoak, hor arlo teknikotik hainbat arazo eta talka ikusi izan dituzte, baina horiek fintzeko planteamendua izan da jakitun batzuk kontratatzea, oinarri espezifikoak, arlo hauetako oinarri espezifikoak lantzeko. Badakigu konplexua direla, baina horretarako jakituna daude. Gurean ez badaude, kanpoko jakitunak badago horretarako. Gero diru laguntzen inguruan planteatzen da Urkiola landa garapeneko zera hartuta, zelan hor gastu orokor batzuk eta kuotak eta gero bi proiektuak, turismo eta lehenengo sektoreko elikadura proiektuak dagozan, eta batez ere erakundeen aurrekontuak nolabait zera gastu orokorrei dagokionez, horiek pasatzen direla zuzenean, eta planteatzen da ikuskaritza egin behar dela, hor ere fiskalizazioa egin behar dela. Hori da lehenengo aipamena, eta gero bestea ere aipatzen da gastu orokor horietan nabari egiten dela, zelan pertsonal alorrean batez ere igo egiten den zera 2023ko 30.000 eurotan, eta horrek zer nolako zera izan dezaken elkartean, eta gero udalerriei ere gainkarga bat suposatu aldigula, pertsonalaren kontu hori batzorrean aipatu neban jubilazioak dago tarteko, aurkeran osnartu beharko da pertsonalaren inguruan zer eta zer nola bideratu kontu hori. Eta gero, zer gehiago, norbait planteatzen da, Garainek egiten du desglose bat, zelan ulertzen duen berak egin beharko liratekeela espediente hauen kudeaketak. Eta gero aipatzen da esan dudana, zelan obrak eta zuzendaritzak ezin daitezkela banatu eta horiek batera atara behar direla. Adibide bat ipinten da, zerean, udalerriko kanposantuko obran, adibidez, eta bukatzeko egiten da izioaren obretako zergari dagokionez ikuskaritza, eta hor taulatxo bat dago, hori modelo bat da, eta jasotzen da zertzuk betetzen diren, eta zertzuk kasu honetan ez diren bete behar. Eta hor erdigunean dago zer bat, se procede a motivar el decreto de devolución, pero no existe informe del área gestora. Garainek ipini ban adibide bat, baina azkenean planteatzen dena da, ez bakarrik dekretuan aipatzea labur bilduta zein den motivazioa, baizik eta atzetik
arloko txostentxoa egon behar dela motibatuta. Hori aipatu da. Eta oro har, hori litzateke. Ez dakit horre aipamen bai. Bai, gauza para bat. Lehenengo, laugarren orrialdien, azkenengo paragrafotik hasite eta hurrengora irakurrengo zuet, ez dugu ulertzen. Ni nintzilakoen galdetu diot, baina ez dugu ondo ulertzen. Azkenik, adierazi behar da, 2022ko ekitaldian ez dela eragozpenik egon. Hala ere, azpimarratu behar da kontu hartzaile zaila ez dela betetzen ari aurrekontua betearazteko arauaren 54. artikuluan jasotakoa. Hau da, gastuen, diru-sarreren eta diru-zaintzako mugimenduen egoera 3 hilean behin gauzatzearen osoko bilkuraren berri emateari buruzkoa. Bale, hori da, zeran da, hori batzordean ez gendu nahi patuz, baina garrantzitsua da. Azkenean bai legeak egintzen du, batzordetik pasatu behar direla 3 hilabetero gauzatze egoerak. Gauzatze egoera da, aurrekontua hartu eta diru-sarrerak eta gastuak data zehatz baten nola dauden ikustea edo ikuskatzea. Orduan txostentxo hori 3 hilabetero pasatu beharko litzateke batzordetik. Hori da, ez da, garaino, pixkate batzordetik eta gero bilkuratik, bizi. Bai, egisa da dinamika hori betetzen genula ointxe arte, ointxe arte zen nahi dut, pasadan urtean igualez, pasadan urtean bebai, baina, azkenengo aldiko kontu bat da. Hau ez da ez pasatziarren, baizik eta eukiditugulako moldaketa batzuk, gure arloan, da batez be ur kudeaketaren inguruan lehen sistema batetik egiten genuen, oin beste sistema Bizkaitik bitartez egiten dugu, badakizue lehen erresibo bat zegoala, oilau eta bar, eta azkenean gastu eta diru-sarreren ejekuzioa da besteen ondorioak, zuek ikusteko zer gertauden, argazki hori ikusteko beste guztia egon behar da ondo punteatuta eta egokia dela eta oneritzea emot. Moldaketa horietan gazenez, badaz kontabilizatzeko akatz batzuk edo erresibo batzuk ez direlako egin behar eta bar, eta hori ari da atzeratzen arkeoa esaten dena egitea, ez? Gure barneko kontuak dira. Eta, ez du esan nahi erresiboak ez da zela pasata, eta bar, gure barneko kontu bata, eta horrek eragindu atzerapen batzuk egotia, eta orduan arkeoa hilero eginda ez egotea. Baina, azkenean egiten da, beti kitapena egin behar denez, urteko likidazioa egin behar denez, urteko likidazioan ja badua dana. Baina egisa da, gure sailak ez dula betetzen, eta aipatu beharreko kontu bata ez duguna bete, 2022an. Horri lotute, alde batetik, egia, hori da, bai. Atzerapen teknikoa. Horri lotuta pixkat, bai aipatzea, dana ezin ginkela, hartu dinote, ez dut esango modu txarrean, baizik eta goazela aurrerantz, arlo honetan. Eta moindala urte batzuk atzera egiten badugu, Josuk igual bizi izan dugu, baina horrekuek bizi izan dugu, teknologia berriak txertatu aurretik, gauzatze egoerak ematerako orduan, ez ziren bape fidelak. Bentsazue, adibidez, ematen dugula gauzatze egoeraren berri martxoan, lehenengo 3 hilabetekoa, ondala 10 urte, gauzatze egoera igual zan urtarrilekoa, edo urtarrilaren erdialdera arte egiten zen pixkate kontabilidadeko itxiera, eta falta zan hileterdi oraindik orduan. Datuak ez ziren bape fidelak orduan, pasatzen ziren batzordetik datuak, baina gero, benetan eraginkortasuna gutzako,
kontroletako gastuak eta diru sarrerak 3 hilabetero, esan eta gaur egun, kenduta, oin hobekuntzekin gabiltzalako arlo horretan, bestelan gaur egun, ez dut esango egunean gagozanik, baina ja, 15 eguneko atzerapena bakarrik izango litzateke, osea, ez da, findu eginda lan guzti hori. Barkatu. Gehiago zen redakzio aldetik esken dira horretzen, ez... Pena bat da, alkateak esan duen moduan, heldu ginen, 2021an, ia hilero ematen genuen kontu, osea, geneukan arkeo eginda, urrengo hilabetearen 10. egunean edo aurreko hileko arkeoa, baina oin moldaketa batzuk eta aurrerapen batzuk sartu ditugunez, eragin digut atzera jotzia, ez? Baina, bueno, espero dugu 2024an horrei aurre egitea eta ja berriro behaztia dinamikekin. Gero, aipamen berezi bat egin dau txostenak esleitu gabe, ero lizitatzaile bakarra agertzen dan, konkursiotara aukera bakarra aurkezten dan aipamen egin dau, eta beraz, azpimarratzekoa da, udalak lehia gutxi edo batere ez duela lortu. Eta alderdi hori, aztertu egin behar dutela udal teknikariek. Parte hartzean dioa sustatzeko eta aldi berean kontratu prestazioan kalitate-prezio erlazio hobea izateko. Iaz pasau zan, iaz gertu zan, ez dakit zein dan, prezio arazoa dan, ero ez dugu zen proiektuak erakargarri egiten, ez dugu zela saltzen, ez dakit, zein dan arazo, jo, nik uste dut enpresak eta lanerako prest dauzela. Aldagai desberdinak tarteko, ez da, igual kontratu zehatz batzutan, izan daiteke diru kontua edo erakargarri egitea, eta beste batzutan, zailtasunak medio, segun eta zemat enpresa dago zan arlo horretan, aldagai asko dago, baina bai, egintzan adibidez, normalean beti izaten da zera ekonomikoa. Erakargarri egiteko, diru gehiago txertatzen badozu, esan daiteke hori gehiago zabaldu daitekela, ez da. Errealitateen arabera, bai. A ber, ez naz gai erantzun bat emotik, pasadan urtean gauza... Eraine, sakatu, bai. Ez naz gai erantzun zehatz bat emoteko. Ni bintzat, pasadan urtean gertauzan bebai, eta holan jasone ban, isa da gure artean euki ditugula, eztabaidak edo dino teknikari arduradunen artean, bakoitzak bere espedienteekin, eta gero gu ni eta Aitor batez be kontratazio maikuak garela, parte hartzen dugunez kontratazio guztietan, igual ikuspegi orokor batak hau, ez? Ez dakit zein den arrazoia, baina egisa da, niri gehien kezkatzen nauena da, kezka izan albada, da adibidez kontratu zerbitzutan, egertzen da enpresa bakar bat aurkezten dela. Bakarra, dauena, normalian. Eta hori, klaro, dependentzia hori dakasunean, gertablaike, darpente, egun baten ez aurkeztia. Zergatik ez dakit erantzuten. Baina gisa da, errealidadea hori dela. Bai, obretan, igual oituagoa da zelako enpresak horretara jotzia eta batez be, kontratu publikoak eukitzera eta iza dakatela ja departamentuak arduratuta jakiteko nola aurkeztu behar direzen eskaintzak eta ez. Baina zerbitzu kontratutan, normalean langileak lotuta zen kontratuetan, ez dizut esango uneko unean, baina gehienetan enpresa bakarra aurkezten da eta normalian da dauen enpresa. Beste batzuekin berbain dugu, batzutan deitu egin dute teknikariak, eta, sarritan haoz erantzuten dana da, benetan ez dakitala zenbateko arriskua ongo dan, azkenean langileak kudeatu behar dituzu, eta ez dakizu zelako egoeretan egongo dizen, oiek edo bestiak, edo, fin. Eta orduan,
ez dutela nahi arrisku hori hartu eta normalian aurkezten da dakina zer egongo den. Osea, dekoguna bertan, ez? Eta, bueno, hori etorkizunari begira izaleke problematxo bat, errealidadea kontestu aldatzen bada, edo sektore bakoitzeko kontestua edo errealidadea aldatzen bada, zerbitzua ematerakoan problema bat izan laike, ez? Orduan, erantzuna emoteko ez dakitzen izan laiken, baina hori da egoera. Gure beste udal batzueko homologoekin eda berbain dugu eta erreflexioa antzekoa da. Eskualdekuekin eta antzekoa da. Obretan desberdina da, porque hor batzuk ibiltzen dira presupuesto malguagoaz, beste batzuk ez, baina kontatu zerbitzuetan antzekoa. Eta gero hori errealitate puntualak, ez da, adibide bat jartzearen, azkena izan dalako, komun publikoa, berritzaileak izateagatik, ongara ez dut alarri, ze enpresa bakarra aurkeztu da. Aitorrek badeko aukera, eta horrekoan batzordean aipatu ez da, badeko aukera begiratzeko zenbat enpresa sartzen diren begiratzera edo deskargatzera dokumentazioa. Orduan aipatu ban, ez dakize kontratutan bi enpresa behintzat sartu zirala, baina aurkeztu bakarra azkenean. Eta adibidez komun publikoarenean, txertatu dugu diri pilo bat, 56.000 euro ikusten badituzue, horrelako adjudikazioak beste herri batzuetakoak Euskadiko kontratazio profilean, azkenean oinarriak eta alderatzeko beste udalerri batzukaz, plataforma egokia da, eta gurea egon da ekonomikoki oso kokatuta, binala eta guztiz, bakarra. Ziurrenik, ze teknikoa egon da enpresek hitz egiten, eta zelan nahi dozu implementatzea berrikuntza hori? Ez zeuden prestatuta, eta azkenean bakarra ausartu da hori planteatzera. Horrezagatik da estatuko lehen komuna sistema horregaz. Baina hori da kasu oso zehatza. Baina, bebai, kasu horretan gertatzen da bakarra aurkeztu dela. Egon daitezke aldagai pilo bat, tarteko. Ekonomikoa, teknikoa, garainik aipatu da bena bebai, hor langileak tartean dago zalako, konbenio laboralak, nortzu langile diren, zeskumen deuki esan finkotasuna lortzeko, surrogableak direnak, ez direnak, saltza hori nahiko zera izaten da zerbitzuetako kontratuta. Egin beharreko hausnarketa da, eta Iaskuen uste dut sartu zela, horniduretan berazu duken genduen, ibilgailu baten horniduran egon zen etzela inork aurkeztu, eta horretik, eta zerbitzuetan aipatzen duzu, eta benetan hori da kezkagarria, ze langile da ustarteko. Espero, ez izetie, olako enpresa honditzen arteko akordio bat, ze gogoratzen dugu autobusen grebak egon diela da euren arteko akordio txulo batzuk gogoratzen dugu, ez? Batez bere txuluek euren onerako. Orduan, espero beste jenolako arazo itoan. Eta, hori, ez, lehen azaldozu, neuken apuntute Kanposantuko obra, dirección de obras da hori apuntute neuken, listo? Eta, azkenan lehen aipatu dena, Lusapena, garbiketa zerbitzuen lusapena. Hau be ez da lehenengo aldize, aurrekoen be pasau zen. Ez dakite justo puntu barriña, baina enpresa barriñaz, beste luxak pasau zen, urtarri aldu zen, eskendu nahi, da gero lusatu inberzen zen. Ez dakizin dara katxa, baina, ostra. Ez dut uste interes berezi da hori holan eteko. Ero bentzen nik ez dut ikusten. Apur bat... Oinarrien zailtasuna ziurrenik izango da udal honetako kontraturik potoloena garaini. Bai, ez da. Bai, potoloena, komplexuna, aldagai pilo bat ditu, prestatu beharko dau berria, nengo gunean eukigen duen batzarra, eta, aurre ikuspenetan gehikuntzak egongo dire bai edo bai, IPC-ak direla ez direla, hor Feliz gora eta bera,
txostenekaz. Eta, transmititu dana da, findu egin behar dela eta tara beharko dela epeetan. Bai. Denpora sartu eskero, enpresak enbidan lana denpora sartu eskero, seguramente asko beto finuko da eta asko beto gongo da. Besteik ez. Gero, 10. Dekogu onartu ala badagokio, bat 2023 zenbakidun aurreko ekitaldiko gastuen onarpena. Batzordean komentatu genuen, extrajudizialaren kontzeptu hau itxusia, ematen duela berba potoloa dela, eta da, horreko ekitaldiko fakturak berandu heltzen direnean, ezin daitezkela ordaindu, ez bada onarpen bat egiten, kasu honetan bilkuratik, gastuei onarpen bat eman behar zaie, eta hor zerrendatuta dagoz zeintzu diren zerak, fakturak. Barkatu horlan, baina, batzordin esan gendun bai, hemen falta zirela faktura batzuk, ez dakit agertu diesen, ez dien agertuko, bat prosin berrizekoa 660 eurokoa esan agertzen. Gero, beste bi Sociedade General de Autores, beste bi bardinek, kainen 7kuek, 2008kuek, horrek besti agertzen. Eta hori izan gendu batzordien, ona eramateko, baina ez di agertu, ez dakit, agertu diesen, agertuko diesen, ero zer? Kontuz, garaini, sakatu. Garaini, sakatu bai. Izango da gure despistu bat. Gula bidali edo, baina, ikuskatuta daz, osea, bidaliko ditugu. Horregatik esaten dut, hau azkenien baimendu behar badugu, ero jartzen da aprobazion si procede, ero onartu behar badugu, karo, zuk esaten duzu agertuko diela eta agertuko die, nik ez dut esaten esentzi, baina, azkenien onarpen bat emon behar dutzago honi. Normalean aipatzearen zerrendatuta baldin badaude eta egia da, azkenean soportea ikustea, albidetzen dut zuzatea, hau da faktura. Baina zerrendatuta agertzen badire, faktura horiek egon behar dire aplikatiboan. Aplikatibotik sartzen den guztia registratuta gelditzen da. Ezin daitezke agertu horrek fakturok, ez badago aplikatibotik sartuta. Orduan, zentzu horretan ados, baina zerrendatutakoa hor dago. Bai, Orlan, horrekin ados nago zurekin. Baina nahi dut esan, adidez, agertu ziren 2023ko faktura batzuk, ez zizenak hemen sartu bihar, eta hori aitor egon zanean ezagutzen. Nik ez dut esaten hori ez dauenik. Eta aplikatibo batetik ateratzen baduzu, hori argi dau. Baina justifikazio egon bidauela. Agertuko da, agertuko da. Eta ni ez nazi inor esateko, honi pertsona honi ez dakoela ordaindu bihar. Gastuin bada, ordaindu bilako. Baina nahi dut esan onartzeko, azkenen justifikazio bat diozu. Hori bakarrik esaten du. Bueno, boskatzera ingo dugu. Aldeko boskak? Sí. Abstentzioak? Hamaikagarrenien, EH Bilduk orkestutako museoa onartzea, EH Bilduko zinegotzi baten dedikazio partziala onartzeari buruzkoa. Ezakite irakurri dugu zuek planteatutako, ez dakitzu nahi duzun astea jozu. Guk horre eskatzen dugune da, eta ikusite aurrekoen komentau genduen. Ikusite azkenen hauteskundetako amaitzak ikusite eskatzen dugune da, zinegotzi baten liberazio partziala erdize euken genduen buruen, eta hori gure dugu jakin, ia presta bezir, hori bestik ez da. Gure gozu irakurri dugu, baina
Bai, ez, guk irakurri dugu, gure partetik bai aipatzea, ez da, eta bueno, gauzaren bat, nik uste dut, zuzentze aldera berez toki araubidea garautzen duen legea, 85koak, 75. Artikuluan hor zehazten deu, 3.001 biztanletik eta 10.000 biztanlera bitarteko udalerriek 3 udalbatzako kide izan ditzazkegula jardunaldi esklusiboan liberatuta. Eta hori bai jasotzen da eudeleko gidan ere, bestera batera, baina aipamen legala litzateke toki araubideko lege hori, ez da 85koa. 3 udalbatzako kide, bat jada badago, alkatea dago, beste 2 geldituko lirateke, hori ere aipatzen duzue, perfecto. Baldin bagoaz, Euskadiko toki erakundearen legera eta 33. Artikuluaren irakurketara, bai, oposizioaren estatutoa deritzo artikulu hori, baina berez 2 puntu ditu. 2 puntu aipatzen dira eta azkeneko zehaztapen bat. Eta horra aipatzen da, 10.000 biztanletik orako udalerriek bermatu egin beharko dutela, derrigorrez, oposizioko zinegotzi bat, gutxienez, jardunaldi osoan, esklusiboan osoan. Eta 5.000tik eta 10.000 bitartean, hor, aipatzen da, gutxienez, oposizioko zinegotzi batek eukiko da bela, eskumen hori, baina partziala, arduraldi partziala izango duela. Eta azkenengo paragrafo horrek, aditzera ematen duena da, aurreko 2 kasuei lotuta egonik, eta hori da pixkat azalpen orokorra, aipatzen dago, edozelan ere oposizioak duen eskubide hori hauteskunde emaitzen arabera ordezkari kopuru handiena duen alderdi edo koalizioari dagokiola. Edo halakorik ez dagoenean indar politiko bozkatuenari. Eta boto berdinketa balego oposizioko taldeen artean, boto berdinketa, bozka berdinketa da 300 bozka alderdi batek, 300 bozka beste alderdi batek. Eta hori horrela izatekotan, oposizioko alderdien artean, hor bai txandakatuz baliatuko dutela eskumen hori. Eta 3. puntuak ez du esaten inundik inora, eta ez da aipatzen inundik inora, ez dalako existitzen alde batetik 3. puntua, bai zehaztapen paragrafo hori, ez da aipatzen 5.000 biztanletik berako herrietan hauteskunde emaitzen araberakoa izango dela berdinketa dagoen kasuetan txandakatuz. Hori ez da existitzen inundik inora 33. artikuluan. Hori da, ez dakigu, zuek egiten duzuen irakurketa, baina berez... Nik uste dut oso bat, ez duzula zuzen... Bai. Zu berdinketa aipatu duzu oposizioko taldeen artean, Bai. Oposizioko taldeen artean kasu honetan ez dago berdinketarik, ez dugu hori esaten epuk, Ez baina legeak hori dino. Zehaztapen hori egiten du. Baina berrizen ez da oposizioan berdinketarik, Ez baina, horretara doa. Ez dugu hori esaten, baina... Horretara doa. Hori idatzen ez dugu hori esaten. Hori esan duzu. Esaten dozue, 5.000 biztanletik berako herrietan hauteskunde emaitzen araberakoa izango dela berdinketa dagoen kasuetan txandakatuz. Horrela dekozu idatzita, literalki. Baina hemen ez dago kasu. Baina ez da aipatzen hori. Ez da aipatzen. Inundik inora ez da aipatzen hori 33. artikuluan. Beraz, hori horrela da. Ia, pixkatxo bat, oharrau eta informazioa guztien nik hartu nabanez, eta honen lana nik hartu nabanez, pixkatxo bat, zuk aipatu duzu zen kontu horrek aipatzea aldera, ezta? Okerrezpanago, esan duzu, ez dela inon aipatzen, 5.000tik berako kasuetan, ez? Osa, 5.000tik 10.000-erakoetan lanaldi partzial hori, oposizioari, bermatuko zaiola, hori legeak badino, eta 5.000tik berakoetan, ez dela derrigorrez, baina berdinketa balego ez oposizioen artean bezik eta berdin dio oposizioan edo agintan daudenen artean txandakatuz joango litzatekeela. Hori dio legeak.
kontua da berri zen hori zela gertatzen. Eta hemen ez da esaten berri zen hori gertatzen denik. Baizik eta berri zen hori gertatzetik oso hurbil, edo ia bertan gaudela. Beraz, nik uste idatzian dagoena zuzena dela, ez dagoelako baieztapenik, bai, alegia, interpretazioak daudela, ez dago baieztapenik, beraz, ez dut uste komentario hori oso egokia denik. Vale, momentutxo bat, Horren ondoren, 3. puntuan, 5.000 biztanletik berako herrietan, hauteskunde emaitzen araberako izango dela dio berdinketa dagoen kasuetan txandakatuz. Hori horrela literalki irakurritei bai, eta baldin bazoaz 33. artikulore esan dut, bakarrik aipatu dut hori, ez dela existitzen 3. punturik, 33. artikuluan, ez da agertzen. Ez da existitzen 3. punturik, zehaztapen bat agertzen da. Bakarrik hori aipatu dut, eta ez dela aipatzen 5.000-tik beherako herrietan horrelakorik. Ezke, zehaztapenak ez du esaten hori. Ez du esaten 5.000-tik beherako herrietan hori aplikatzekoa danik, bakarrik aipatu dut hori, bai. Eta legera basoaz, literalki, literalki dago jasota dagoena. Bakarrik hori aipatu dut, eta hori horrela da. Urrengoen ordenadori historikoaz. Nahi baduzu hemen dago legea, aurrez aurre, Nahi dut. Nahi dut esan, zehaztapen bi egin duzolako, eta batez be, proposamenean bertan be, agertzen dalako, legeak ez dauela berez legez babesten proposamen hau. Bestela ez gendun aurkeztuko zuzenean onartu egingo genuke. Bai? Legeak ez dau babesten, hau da, legez, legeak hau bermatzen deutza EH Bilduri, bermatu egiten deutza, ez. Udalbatzak onartu egin behar dau, ala badagokio. Horregatik dago hemen. Bai? Eta horregatik jartzen dira, kopuruak, gutxi gora berakoak, berdinketarik ez dagoela, baina gertu dagoela, 5.000-tik gora ez gaudela, baina ia bertan gaudela, eta bar. Hori pixkat zehaztearren, bai? Besterik ez. Bai. Eta nibe, zehaztearren, aipamen hori ez dala egokia, gure ustetan legearen arabera, eta legeak dinoena, hori bakarrik zehaztatzea. Eta bai, ados zugaz, nire argudioetan urrengoa zan, aipatzea hori derrigortasunik ez deukogula, udalbatzaren eskumena dala hori erabakitzea, eta egia da, horrezegatik hemen gaude hori erabakitzea aldera. Eta hori Josugaz komentatu neban guk ez dugu ikusten, berez legea, naizta urran egon legea ez dugu betetzen, derrigortasunik ez daukogu, planteatzen duzue zuen egin beharrak betetze aldera, hobeto betetze aldera, labur bilduta hobeto erabiliko dut, hainbat berba erabiltzen duzuez hor, ez da, planteatzen duzuela liberazio partziala, eta geuk ere hori ahalbidetu aldogu, 85. urteko legeak ahalbidetzen ditulako 3 liberazio udalbatza osoko kideen artean, eta udal gobernuak ditulako bebai bestelako behar batzuk, hainbat arlo kudeatzen ditulako, eta beste zinegotziren bat ere, aukeran egongo litzateke liberatzeko. Ez dugu planteatu hori, naiz eta bi legealditan udal gobernuak gehiengo absolutua izan duen, aukera hori izan dugu ere, ez dugu baliatu. Egia da, eta aipatu behar da, ondala 20 urte, egon zala pertsona bat jardun partzialean liberatuta, behar izan zehatz batzuk kudeatzeko, baina azkenengo 20 urte hauetan ez dugu horrelakorik planteatu. Eta oposizioko norbait liberatuko bagendu, ez denean derrigorra, udal taldeko beste norbait ere liberatuko gendun, baina ez dugu ikusten behar izan hori momentuz. Arrazoi desberdinak direla medio. 4.500 biztanleko herri bat gara, alkatea dago liberatuta, bestea udalerri askotan moduan,
eta horrek ere, biliberazio jardun osoan planteatuko genituzke, diru desente izango litzake, eta horrexegatik aurreko legealdietan ere ez dugu planteatu, eta planteatu ahal izan dugu, eta askotan esan da, ez da, badeko zue gehiengo absolutua, eta beste igual udalerri batzutan bideratu izan dute hori, guk eskumen hori ez dugu albidetu. Eta kasu honetan, ikusten dugu ez dela behar momentuz. Hori da guk azaldu beharrekoa. Lehenengo, esan duzu beste liberatu bat egon zela jornada erdian, eta konfiantza asko kargu bat egon izan da berrizko udaletxean, zinegotzi izan barik, eta asko azatzera egitera beste. Nik bakarrik esan nahi dut, igual hemendik urtera alderatzi izango dela, eta igual zuek izango zariela, eskatzen duzuena, eta jazta, holan erabakitzen duzue, oso ondo. Guztoko jatan Carmenen iritzia jakitea kasu honetan. A ver, en primer lugar, solicito que, por favor, las mociones se pasen en los dos idiomas. Y tercero, el segundo punto que quiero considero que no es necesario. Hasta ahora no ha sido necesario el tener un concejal ni de media jornada ni jornada completa. Entonces, liberado, así que considero que no lo veo necesario. Argi gelditzen da, zer dan nahi dozuena. Nahi dozuena da oposizio talde bat baino ez dago. Oposizio lana trabatzi baino ez duzuen nahi, agian lortuko duzue, zailtzie seguru. Guk geurera jarraituko dugu, eskatzen jarraituko dugu, eta, Carmen esan, eskaini notzala, mozioaren itzulpena eskaini notzala, eskatu bezain pronto eskaini notzala, Eusko Jaurlaritzak eskaintzen dagoen zerbitzuaren enlazea bebil notzala, itzultzaien oranarena bere kabuz itzueli alizateko, guk gure dokumentuak nahi dugun bezala aurkezten ditugu. Saiatuko gara, zuri euskaraz eta erderaz bialtzen, baina guk gure dokumentuak, hori bestik ez. Me parece muy bien la respuesta que me terminas de dar, pero que sepas que el que quiere un entendimiento y solicita algo, necesitará que haya un entendimiento para que la otra persona lo entienda. Vamos a ver. Pero vamos, que podéis mandarlo como vosotros queráis, luego yo haré lo que yo crea conveniente que deba de hacer. Esto es así. Carmen, esan zenduen momentu berean, itzulpena eskatu zenduen momentu berean, ez dakit minutu gutxi batzuk tarratu neban, itzultzen, Zuk eskatu zenuztan, eta nik bialdu notzun, segiduen. Oin holan exigentzia, nik itzulpena eskatzen badoztazu bialduko zut, eta beste dokumentu asko bebai, ez daukat inunga arazorik itzultzeko. Dinotena da, gure dokumentuak, exigentzia moduan, aipatuzu, ez dakit. Ondo dago, eskatzea, zuretzako, zure mesedetan, eta oso ondo dago. Ez dugu inungo trabarik ipiniko horretarako. Bakarrik, argi dago, gure erramitak erabiliko duguz, hau herritzen jakinarazteko, eta jazta, bestik ez. A ver, yo no he dicho en ningún momento que no me la habíais pasado en castellano, He dicho, he solicitado que se pase en los dos idiomas, en los dos. No he dicho que me la paséis en castellano. Eskatu inbeharko genduke orduan, ez da, pixkate planteatzen dana. Mozioa, ditu albazaio mozioaren aldeko bozkak, kontrako bozkak,
azkenengo puntuan, 12. puntuan, galdezkeak. Sasarreko zua ipatuko. Bai, gure geunke jakin, ia hor eitua iruanen atzekaldean bakigu arazo batzu dagoezela, bai zarata arazo batzuk eta ke eta usain arazo batzuk, ez dakigu momentu honetan zein den egoera. Agian dekretuetan egongo da, baina ez dugu denporarik izan ondo aztertzeko eta ez dugu aurkitu. Badakigu espedientea zabalik dagoela irigintzan, zein da egoera. Hori jasoko dut eta eskatuko diogu teknikariari pasatzeko zuen informazioa. Eitua industrialdea 3. Bai, bueno, atzekaldea, ez dakit zenbakia zehatzen da. Bai, barkatu duzu. Gure dugu jakin nosko zehaztuko dien dietak, horrein sarizek eta horrek. Nosko mantendu behar dugu zen aurreko legegintzaldikoek, ero zein den prozedura. Planteamentuan itzateke uste hori aipatu nebala, azkenean aurrekontu arauari lotuta dijoa gai hori, eta logikoki planteamenturen bat ginezkero, edo aldaketari proposatuzkero, hori aurrekontuekaz batera planteatuko genduke. Ez aldatzen ibiltearren oin zera aurrekontu araua eta gero aurrekontua pak batean ekartzen da bilkurara onartzaldera aurrekontua eta aurrekontuarekin batera aurrekontu arau. Bale, eta orduen zelan gelditzen da zinegotzi delegatuaren figura hori? Zinegotzi delegatuaren figura. Aurreko urtean bezala, aurreko legealdian. Izendatu bari daude, momentuz ez? Bai. Eta jakik aldera, plenuek eguenetan izango dira, ero eguaztenetan mantenduko dira, ero... Ez, aurtengoan, hilebete honetan jarri dugu eguenean, urrengo hilebetekoak ez dakit buruz segunetan jarrita genituen, batez ere hau eguenean jarrita egoan, ikusite iraiaren bukaeran gagozala, teknikoak aipatu gendun ustaian, teknikoak be, astiro iraian bueltan datoz, eta dana pilatzen da azken hilebeteko, orduan margen gehitxo eukiteko horrezagatik jarri dugu eguena. Baina aldan neurrian, eguazte honetan, eta ezin danean, edo datak ez du gelditzen direnean, eguenean. Hori aurreko legealdian beholantzi pixkatea albidetu izan gendun. No, ez dikez. Bale. Eskerrik asko.